Ongi etorri, guztiak eta guztiok. Ongi etorri, guztiok eta guztiak. Zu Irene Arraratz Lizeaga zaitugu. Eta zu berriz, Maialen, Berasategi Katalan. Eta soinu teknikari gaur. Gaur ere, Arantxa Artola Albanondo eta Lara Madinabitia Nanklares. Hauxe duzue, ezerrez eta festa. Direnak eta ez direnak hitzetara ekartzeko saioa. Eta lehen aldiz gaur, ezur eta haragi. Ezur baino gehiago haragi. Zuzenean, zuen aurrean. De balde festa preparatzen de nik nahi dedan ordua. Ezerrez eta festa. Gaur, galdetzen badidate, ez dakit. Duela iaia urtebete, 2024ko apirilean, hitzez aritzeko podcast bat abiarazi genuen berria egunkarian. Eta 9 atal egin genituen, bonus track eta guzti, astean bat, ekainera bitarte. Eta egia esan ez genukan asmorik podcast hau berpizteko. Ez gogo faltagatik. Ez gogo faltagatik, ez ze egia esan guri astea pixka bat kostatu egiten zaigu, baina gero, hasita gero. Zer? Podcast bero. Bai. Pentsa, hasieran uste genuen podcast arin eta laburtxo bat egingo genuela. Bai, eta azkenerako zer data ordubetekoak, ala jaina, 9 atalak. Ez daukagu makala, jarioa. Lapa beltzak ere aspertzeko modukoa. Bai, eta gaur ere auskalo, komuneko sartu irten eginda, etorriko zinetela, espero dugu. Bai, gaur hemen, badakizue, hemen pause botoirik ez dago. Ez daukazu salbabide hori. Baina tira, lasai, ez da dila inor aurrez kakalarritu. Zegu, hortz eta bihotz saiatuko gara zehatz, mehatz, doi, konkretu, kontziso eta labur aritzen. Ikusten duzuen bezala bat ere itzulin gururik gabe, xehetasunetan bat ere luzatu gabe. Bai, ikusten da, bai, olaxe. Zertan ere hitz beste egin gabe. Bueno, az gaitezen ba, Bai, aldapeko sagarraren, adarretan Maialen, galdu gabe. ekin bingoz. Inguru, ibili gabe. Bueno, nik uste inguru ibiltzen besterik ez dakigula guk. Ez dakit zergatik esaten duzu. Nik ere ez, esan indiate, esan kontatu indiate. Baina benetan, hasi baino lehenago, bagenun zeregin importante bat. Bai, arrazoi. Lehenik eta bin, izan gaitzetzen serioak eta txintxoak. Eskerrak eman izkiegu, bihotz-bihotzez zirika elkarteko lagunei beretan, bereziki Imanol Epelderi, txinparta berriro pizteagatik eta zuzeneko saio hau antolatzeagatik, eta importantz bazizue txalo bero bat emango diogu, Bai. Eta Zarauzko udalari ere bai, eskerrik asko, modelo antzoki, benetan eder honetan lekua egiteagatik. Zirikatu gintuzten galanki, Ea etorriko ginen Zarautza ezerrez eta festa zuekin egitera. Eta ezin tentaldiari eutxe. Bai, bekatoros alakoak. Zein, gu alaiek. Gu eta haiek. Eta zuek ere bai, zuek ere bai. Mentzaudeten guztiak ere bai. Tira, egia esaten ari ginen bezala guk askorik ere ez genuen behar animatzeko. Ze gainera, iazko azaroan Aginagako Eliza Zaharrean egin genuen ezerrez eta bertso festa. Barkatu, baina egin genuen, ez, egin zuten. Arrazoi guztia du. Egin zuten oso saio ederra egin ere 3 bertsolariek eta gai jartzaleak. Bai, eta nahi badezuet ikusi, YouTubeen daukazue, berso festa ederrura, eta gure podcastaren atal guztiak ere bai, Bai. Eta halako beroaldiaren ondoren nola ez ginen bueltatuko.
Az dadila ba, festa. Az dadila eta bebil bazterretan. Bezer, Bebil. bebil. Bai, a ber. Egon aditzetik, bego, ezta? Goian bego eta, Bai, bai. bai, Etorri aditzetik, betor. bai, Berri txarrak ere esaten du. bai, Betor ardo hori, berdin, arrazoi. berdin. Ibili aditzetik, bebil. Bebil. Hori. Baina, nola hasi? Alegia, esan nahi dut, aginterazko aditz trinkoain originalak erabiliz, ez ezik, esan nahi dut, nola hasiko dugu gaurko zuzeneko hau? Bueno, modu asko egon litezke, gogoan izango dezue behar bada, podcastaren lehen denboraldiko atalen baten hasieran aitaguria jarri genula, eta Bibliare bai, eta hasieran bazen hitza. Gaur ordea, esan dugun bezala, bekatorosegi ezote gatu zen Bibliarekin hasteko. Bueno, barkatu, baina Biblia bekatoroz ez betea dago, Hori ere egia da, baina hala ere, zer iruditzen zaizu, gaur liburu santuetatik beste liburu batzuetara jotzen baldin badugu. Bai, egia da. Bada makina bat idazle, novela eta ipuin eta poema hasiera, ederrak eta gogoangarriak idatzi dituena, eta esan genezake hasieraetan maixu dana. Maixu gizonezkoak eta maixu emakumezkoak, ez da? Bai, hoxe, maixu emakumezkoak ere bai. Ez duzu nahi gabe kasualitatez eta ezarian erabili maixu hitza, ez da? Ez, naita berariaz eta arian erabili dut maixu hitza. Izan ere, hizkera sexista zaritu ginen atalean ez genuen aipatu adibide hau. Baina maixu hitza adira horretan erabili nahi izaten dugunean, hots norbait zerbaitetan oso jaioa dela adirazi nahi dugunean, askotan baztertu edo saiestu egiten dugu hitz hori, ez? Azkura pixka bat ematen digu, emakumeak ikusezin bihurtzen dituelakoan, gizonez aritzeko bakarrik erabil daitekeelakoan. Bai, baina begira, Euskaltzaindiaren Institutuan konsultatzen bali badugu, irikiko matxoak, aipatzen den artean edo zientzian jakinduria edo trebetasun handia duen pertsona. Pertsona. Hori da, pertsona. Eta podcast honetan beste inoiz ere esan izan dugun bezala, Adi Belarriari, emakumeak pertsona gara. Pentsa, persona asko gara emakumeak. Eta emakume guztiak persona gara, uste dugu. Ergo, emakumeak ere maisuak izan daitezke. Are gehiago emakume asko maisuak dira, maisu handiak gainera. Bai, gero, afera komplexu honetan. Saialdi batzuk ere izan dira, maistra hitza adiera berritzeko ere, ezta? Alegia maisu hitzaren adiera jakin hori maistra hitzari ere emateko, emakumez, ari garenean esaterako. Virginia Woolf literaturako maistra handia da. Zuk ze iritzi duzu horri buruz? Begira, hizkuntza oso gauza demokratikoa da, eta hiztunak erabakitzen du, ze hitz erabili, zergatik, goitzak bere konotazioengatik, edo gustuengatik, edo modengatik, eta ona da hola izatea, ezta? Baina ni neuk ez nuke erabiliko maistra horretarako, eta zergatik, maixu deitzen baldin badiogu emakumei, emakumeak ere txapeldunen ligan jokatuko dugu, nolabait esateko. Futboleroki esan da, barkatuko diazue, baina... Harritzekoa metafora futbolero. Bai. Emakumeak ere maixuak badira, denak egongo dira, liga berean. Maistra erabiltzen hasten baldin bagara, gertatuko da, bi liga sortuko direla. Bat izango da txapeldunen liga, hau da, maixuen liga, hau da, gizonen liga, eta beste liga izango da emakumezkoena. Hau da, bigarren mailakoa edo. Bakizu, emakumeak midaz erregea bezalakoa gara, baina alderantziz, zer ukitu eta ura garrantziz beititu eta akabo fandango. Munduan beste asko lez, harta buruan osko lez.
aspertu nintzaden, maixu ez eta eskolez, maixu ez eta eskolez, harta buruan uskolez. Aizu, kantuan hasi gara eta hasi gara, inguru minguru, maixua gora, maistra bera. Eta orain aztu egin zaitzertan ari ginen ere. Podcasta nola hasi pentsatzen. Bai, bueno, igual 10 edo 15 minutu izango dira ja, hasi garela, baina... Bueno, batzuk, ez dakit, beti gazte eta gu beti hasten. Bai. Bueno, gogoratzen naiz. Maixuki idatzitako hasierez ari ginen, Irene. Zeren askotan esaten da, zeinen zaila eta zeinen importantea den adibidez ipuin edo kontakizun bati, erremate ona ematea, ezta? Edo poema bati. Edo bertxotan ere, badakizue, ez? Azken puntua nolabait ere bertsoaren muina edo dela. Bai, baina hasieraren garrantzia ez da txikiagoa, nik uste. Hasiera baita azken batean literatur lan baten aurkezpena edo esan dezagun. Hasiera on batek harrapatu ingo zaitu eta hasiera txar batek berriz behar bada zeharo usatu. Liburu bateriki eta hasierak emango dugu arrastoa zen nolakoa izango da liburua, ezta? Ahotsa, tonua, estiloa, beti ez, baina askotan hor antzematen da, adibidez, testua oso narratiboa izango da, edo deskriptiboa izango da, edo dialogatua. Bai, eta erritmoa ere, ez da, hortxe nabaritzen da, beti ez, baina hasieran, ez? Hortxe ikusten da nola datozen hitzak, nola datozen esaldiak, ez? Zuk lehen metafora futboleroa erabili duzu, eta nik orain ura erabiliko dut. Urjauzika datozen hitzak eta esaldiak, edo errekasto bat bezala, gur. Edo kolpean, ez? Itxasoko olatu erauntsi bat bezala. Bueno, gehienetan hortxe jakiten da, ez da? Zeine kontatzen duen historioa, hasieran. Eta begira, ointxe itxasoa aipatu duzu. Bai. Eta gogora ekar dezakegu esate baterako, Moby Dick liburuaren hasiera ospetsu gura, ez? Esadazue Ismael. Bi hitz eta zenbat informazio. Bai, jada badakigu kontalariak zeizen duen edo zeizen izan nahi duen. Bai. Eta esadazu horrek jada adierazten digu lehen pertsonako kontalaria dela. Eta agian, seguruna Ismaelek berak kontatuko digula bere historioa, ez? Eta gainera irakurlei mintzo zaie, zuzenean. Bai, esadazue, zuek niri. Hor badago interpelazio bat, hasieratik, narratzaileak ez du historioa bakarrik gogoan, irakurleare badu. Bai, dena den, oraintxe esan dugunaz bestera, zeren, podcast honetan badakizue, beti gabiltza gauza bat eta kontrakoa esaten, olako itxurazko kontraesan batean. Baina itxurazkoa bakarrik da. Itxurazkoa bakarrik, Baina, hain zuzen ere, oraintxe esan dugunaz, bestera, esadazue Ismael lehen esaldi horrek, eta hemen daukagu itzultzailea gainera eta berak badaki, ez digu ematen liburuaren alderdi formalen arrasto handirik, alegia ez da liburuko gainerako esaldien isla oso leiala, zeren Moby Dickeko esaldi gehienak ez dakit irakurri duzuen, baina irakurri duzue badakizue, ez dira simpleak eta laburtxoak. Alegia, inondik ere despistatzeko jarria dagola. Ai, Melbil. Bueno, aizu, oso adibide onarekin hasi zara, eta bal daukazu, olako beste literatur hasiera kutxunik, zuk? Ni, zuekin, denokin oheratuko nintzake. Kontxo, Irene. Bai, ni, zuekin, denekin oheratuko nintzateke. Bueno, podcast beroa egingo genuela esan dugu lehen, eta... Bueno, pasatu hori Amaia Lasaren poema baten hasiera da, eta zuk ondotxo dakizu. Izan ere, enuen espero, hain pikante hasiko ginenik. Bueno, pikantea baino gehiago, ez dakit, askatasun aldarri bat zan, ia provokazio ba, baina ez provokazio gutzala. 1977an argitaratu zuen Amaia Lasak poema ura, eta pentsatzen olako zalaparta sortuko zuen, poesia izateko, noski. Dena esan behar bada. Bai,
Koldo Izagirrek jakinen idatzi zuen eta Irekiko matxoak. Amaia Lasak gordintasuna dakar, lotxari gabe ematen dizkigulako aditzera bere sentimenduak, apaindurari gabe, errugabetasun ederrean. Arrazoi bai. Eta itxiko matxoak. Bai, ez dira bakarrak noski, baina ez hori indarra eta apurtzailetasuna ere izan daitezke, hasiera on baten oinarri sendoak. Eta zuri, bururatzen altzaizu, hasiera ederren bat? Ba begira, tonua guztiz aldatuta, niri txikitatik, baina batez ere, heldutatik, oso nahi iruditzen zait Roald Dahlen Matilda liburuaren hasiera. Ez dakit gogoan izango duzuen, baina irakurriko dizuet, Irekiko matxoak. Gauza txit parregarria gertatzen da amekin eta aitekin. Aurra nazkante totala izan da ere, haiek zoragarria dela uste. Bueno, egia berdaderoa, baina hemen gurasoak zaretenak ez dakit. Ze igual txistua tragatu dezue, kluk? Kluk. Familia kontu deserosoak oso erosoak edo behintzat oso emankorrak izaten baitira, literaturan batez ere humorez eta ironiaz lantzen direnean. Bai, hasiera familiar ospetsu oitakoa da, esate baterako Ana Kareninaren Arako ura, ez? Bai. Eta Irekiko matxoak. Familia zoriontsu guztiak antzekoak dira. Familia zorigaiztoko guztiak aldiz, zein bere moduan dira zorigaiztakoak. Itxiko matxoak. Hortxe bota digu amua, ezta, irakurtzen segitzeko, kontraste dotore batean bilduta gainera, eta hortxe irakurlea liluratuta eta intrigatuta ere, bai, ez? Familia zoriontsu ez hariko zaigu idazlea, baina batez ere zorigaiztoko ez, ezta? Eta literaturak inbokatuta, norberaren bizitza, ez? Gutako bakoitzaren familia nolakoa ote da, ez? Hori zer da, galdera bat ala torpedo bat. Bueno. Utz dezagun hor, badezpada. Eta alda dezagun tonua berriro, pixka bat. Badira eta beste hasiera batzuk, ederrak, baina ez direnak Lasaren, Dahlen, Tolstoiren hoiek bezain divertigarriak eta alaiak. Goiz eder honetan, erail behar nabe. Lauaixeta. Soto eta Zeberio baitu, torturatu, hil eta desagerrarazi egin zituzten. Twist, Arkaitzkano. Edo Kamiren Arrotza liburuaren hasiera hura, ezta? Gaur ama hilda, edo atzo behar bada, ez dakit. Telegrama bat heldu zait Zarretxetik. Ama hila, hilobiratzea bilar, doluminek zinezkoenak. Horrek ez du ezer esan nahi, baliteke atzo izatia. Eta beste hau ere bai. Handik hainbat urtera, fusilamendu pelotoia parez zuela. Aureliano Buendia koronelari gogora etorriko zitzaion arratsalde urrunura. Aitak izotza zer den ikustera eraman zuenekoa. Garcia Márquez, ezta? Bai. Iragarritako eriotza batzuen hasierak ziren hoiek, ezta? Bai, esango nuke. Normalean gainera, bueno, paradisuan eta berraragitzean eta sinesten ez dugun ontzat, behintzat ezakitzuentzat, baina guretzat eriotza normalean bukaera izaten da, ezta? Baina literaturak besteak beste, doain horixe ere badu, amaierak hasiera bihur ditzakela, eta eriotza beraz, istorio bat kontatzeko abia puntu. Bai, gainera halako hasierek ustezkoa eta soilik ustezkoa den arau bat hausten dute, hau da, spoiler edo izorrakia egiten digute. Bai. Eta, bai, ez dakit zergatik ez du exitorik izan, hitzorrek, baina, bueno. Eta, hain zuzen... Hemen izan du. Bai, saiatu behar dugu gehiago, insistituko dugu. Hain zuzen, egin batean, ustezko arau hori hausten dutelako ere badira onak edo deigarriak, eta hasteko badakigu personaia jakin bat hil egingo dela edo hil egingo dutela. Eta orduan, halako liburuetan beraz, importantena ez da behar bada nola bukatzen da, edo zer gertatzen den bukaeran, baizik eta nola eta zergatik iritsi den pertsonaia bukaera horretara. Bai, halakoetan bukaeraren intriga, baina gehiago,
bidaia bere izaten da importantena, ez da, hola, pixkat kurtsiki esan da. Eta, begira, bidaia ez ari garen ez, badira bestelako bidaietan barna eramaten gaituzten hasiera ederrak ere. Bai, Kazuo Ishiguroren egunaren ondarrak liburuan, Bai. esate baterako. Adibidez, horrek nola du hasiera? Gero eta litekenagoa da, azken aldian gogoan ibili dudan txangoari ekitea. Beste liburu hasiera batzuek berriz, txangorik gabe zigortuta uzten gaituzte zuzenean. Egun hartan, ez zegoen paseora irteteko modurik. Bai, Charlotte Bronteren Jane Eyre liburaren hasiera da hori, ezagutuko zenuten behar bada. Eta erreparatu badiozue, bada halako zubi bat Bronteren eta Ishiguroren artean, txango ezinezko batekin hasten da Bronterena, eta txango gero eta posibleago batekin Ishigurorena. Naiz eta agian lotura hori ez dagoen idazlearen buruan. Igual guk asmatu du. Igual irakurlearen besterik ez dago. Baina, bueno, alere oso ederra izaten da, ez da, holako, ez dakit, literaturlan batek agian beste bati erantzuten diola, edo nolabait oihartzun egiten diola sumatzea, ez dakit, obra bat, aurreko beste obra baten doinuan, dantza ondabilela pentsatzea, edo. Bai, haizu eta doinua eta dantza esan duzunez, beste hasiera kurioso bat ere, ekarri dugu musika aipatzen duen hasiera bat hain zuzen. Agian enbaltsamatzaile bat naiz, dio Jan Farosek. Edo agian taxidermista bat. Kanta batek irauteko modu bat da, disekatzea. Agian modu bakarra. Edo hori edo jendeak bere kasa oroitu dezan esperantza izatea, eta barkatuko didazu, baina jendeaz enaiz sobera fio. Jendea ahanzkorra da. Jendea gutiziatxua eta utzia da. Jendea soinuari iritsi behar duen lekura iristea eragozten dion oztopoa, besterik ez da. Hormak, lastozakuak, txorimaloak. Jendea traban dago musikarentzat. Zuk jendea ikusten duzun lekuan, koskak ikusten ditut nik. Gainditu beharreko forma gogaikarriak. Fakirraren ahotsa, Arkaitz Kano. Ametsa ingeruen egala, basoko musika grabatua, egun jauziak, besoa grisa, eta fantasma. Eguzkirriparren horrazea, odolaren silaba ozena, tximistaren ziztoa trentzetan, eta bizia. Hasiera pikanteak, askatzaileak, gordinak, apurtzaileak, hasiera familiar ironikoak, hasiera erio iragarleak, aipatu ditugu, hasiera txangozaleak, hasiera musikalak. Jesus neska, hoi, adjetibo festa. Maineska, adjetiboek gaur egun duten ospe txarrarekin gainera. Bueno, berez, adjetibo gaixuek ez dute zer txarrik. Gauza guztieten bezala, neurria da, kontua eta modua. Han Carsonek badu bere ikuspegi partikularra, honi buruz ere, adjektiboen inguruan ere esan edut. Eta entzun dezagun, haren aiputxo bat Gorriren autobiografia liburutik hartua. Zer da adjektibo bat? Izenek mundua izendatzen dute. Aditzek izenak aktibatzen dituzte. Adjektiboak beste nonbaitetik datoz. Adjektibo hitza bera, grezieraz, epiteton, adjektibo bat da. Eta gainjarria, gehitua, erantsia, importatua,
arrotza esan nahi du. Adjektiboek gehigarri tolesgabe samarrak dirudite, baina hausnarrezazu kontua. Mekanismo txiki importatu hauen ardura da munduan den oro bere leku bereziari atxikitzea. Izatearen kisketak dira. Adjektiboak ez dira, beraz, gehigarri tolesgabe xamarrak. Ez, horrexegatik, hain zuzen, kontuz erabiltzekoak dira, literaturan bai, baina baita bestelako testuetan ere, esate baterako prentxan, Bai. kasetaritzako testuetan, esaterako testu neutruetan, tokiz kanpolegok esatea, zer dakipanik, patronaleko buru eskuzabalak adierazi du, edo Espainiako presidente biboteduna prentxaren aurrean azaldu da, edo, ez dakit, bozeramaile berritsuak jakinarazi du. Adibide horiek guztiak, Irene, zuk asmatuak dira, ala gure periodikoan benetan ateratakoak? Baten bai, baten batez. Ez gaituzu, jakin minez utziko. Ezin da dena kontatu haizu. Aizu, Eta komeni. zer, zuzentzailearen konfidentzialtasun klausula? Aizu, zu badakizun zezaten dan, ez? Isilik egoteak zenba balio dun. Bai, beste batzuetan aldiz, isiltzea ez baizik testua ahots goran irakurtzea izaten da modu ona, idatzi duguna gehiegi den edo ez nabaritzeko. Alegia, adibidez, adjektiboekin pasatu ote garen antzemateko, ni lehen pasatu naizen bezala, edo esaldiak ondo edo gaizki korritzen duen egiaztatzeko, kakofoniak saiesteko, eta bar, ezta? Azken batean, lehenago ere askotan esan izan dugu, belarriak antzeman ohi du testuaren musika. Bueno, belarria finduta aukitzea, bai, beharrezkoa da horretarako, Bai. Baina bai, tira, belarriz ez ezik begiz ere, hau da, irakurriz ere, testua errepasatzea, komen izaten da. Ez alferrik beti esaten da, idaztea, berez, berrikustea dela, ezta? Hau da, ezin dela idatzi, berri idatzi gabe. Izan ere, lehen behidatuan edo begiek ikusten ez dutena, askotan bigarrenean ikusten dute, edo hirugarrenean, batean, bizta solitu egiten da berrikusketan, zer esanik ez testua beratzen utzi balima dezu, barruna bezala, eta gero handik denboratxo batera berriro berrikusten balima dezu. Bai, zu badakizu Borgesek elkarrizketa batean esan zuela idazleek naita ez utzi behar dituztela testuak beratzen, baina itzultzaileek ez hitz. Hori esan altzun. Bai, hoxe, bera esan zuen, lasi asko. Bueno, ezingo gara beti Borgesekin ados egonez. Oraingoan beste batzuetan bezala desados, egia esan, zeren esaten ari ginena. Askotan, zoritxarrez, ez da asti handirik izaten, baina dagoenean, eta itzultzaileak barne noski, edo zein testugileri egiten dio mesede, idatzitakoa, beratzen usteak, berrikusteak, eta zer esanik ez, norberak ez ezik, beste begi pare batek ere irakurtzen baldin badu, testua. Bai. Gainera lan hori berrikustekoa edo orrastekoa, editatzekoa. Zuzentzekoa. Azken batean, zeren konturatu zarete gai honi buruz jotasu ari garela, eta ez dugula oraindik behin ere aipatu zuzendu aditza. Hori hitz antipatikoa baita, oso. Horratik. Pentsa, makina batek egindako itzulpena zuzentzeari asmatu ez diote posteditatu eufemismo xarmanta. Aizu guk oraindik ere urtero ospatzen dugu txintxo demonio zuzentzaileen nazioarteko eguna. Bai. Ez berrikusleena, ez orraztaileena, zuzentzaileena. Urriaren 27an izaten da. Jakizue, bonboiak, urdaiazpikoak eta onartzen dira. Bai, betor, urdaiazpikoa eta bebil. Gainera, beste gogoetatxo bat ere badatorkit Irene. Behar bada pixka bat ezakit hippia edo xaloa irudituko zaizue. Baina testu bat beratzen ustea, lasai berrikustea. Gaur egungo mundu frenetiko honetan ez aldaba iraultzaile xamarra. Iraultzaile xamarra, hori ez alda oximoron xamarra. Beti puntatatzen.
Bueno, ulertzen duzu zer esan eduen. Testu bat lasai orraztea, zuzentzaile bati pasatzea, gaur egungo zurrunbilo honetan, kalitatearen eta irakurlearen alde egitea ez ezik, badela slow life edo bizimodu patxadatsuaren alde egitea ere, ez? Pixka bat? Bueno, polikiago bizitzeko. Bai. Humanoago eta Bai. geldiroago eta Hori da. astiroago. Ai, astiro. Hitz ederra, Bai. Eta Juan Luis Zabalaren poema eder baten izenburua ere, bai. Egia esan aurreko saio batean ere entzun genuen, hitzen aleginaz eta ahalezinaz aritu ginenean, baina oso fanak garenez eta orain ere harira ez zetorren, baina harira sartu dugunez, eta ez dugunez aitzaki handiri behar, entzun dezagun berriro ere, astiro. Astiro, esan dio amonak bilobari, etxeatariko aulkian duen egoitza finkotik. Neskako eskorra baratzean, bizitzan estreinakoz, hartaiorran ikusi duenean. Edo ondoan eserita, ariak txirikordan, eskumuturreko bat egiten. Astiro hitza darabil buruan orduan neskako eskorrak, pentsatzen ari dela ohartu ere egin gabe. Amonari baino entzun ez dion hitza da. Poliki, esaten dute besteek, suabe, lasai, mantxoago, no hay prisa, despacio, duzemon, patience. Neskako eskorrak ez daki, une hau ahaztu arren, astiro hitzetik abiatuta, tesi zorrotz bikaina idatziko duela 20 urte barru. Edo izenburu astiro duen poema liburu kritikariek nekatu arte laudatua zahartzen hasten denean. Neskako eskorrak ez daki etxeatariko aulkian eseri eta dena astiro joan dadin desiratzea, opatzea eta eskatzea dela funtsean bizitza. Are, etxeatariko aulkitik urrun, itsasorantz hippie biluzik, lasterka egitean ere. Edo pogoa dantzatzean punk, auskalo nongo London zulo argipeituan. Eta ez du jakingo, beharrik ere ez, astiro hobe, tesiarekin kun laudea eskuratutakoan, edo poema liburuari esker Euskadi saria jasotakoan ere. Poesiaren indarra, hortxe. Hitzen zirrara. Orain igual pereza pixka bat emango digu, ez? Berriro zuzenketaren gaira itzultzeak. Neri batez, Jonkia. Neri batez. Berriro mundu honetara etortzeko, norberaren testuak orrasteaz aritu gara. Egia. Lehen, Bai. dena dela besteren testuekin ari bagara, are kontua handiagoa izan behar da, arrisko handia dago eta testuan ambiguo edo geratutako gauzak gaizki ulertzeko, ezta. Ofizioan oso aritua izan da ere, oso kontu zibili beharra dago, bestela Tarzan oianean bezala trampa edo sareren batean ez erortzeko, ezta. Sareturik dagoen sentimendu Testuen trampa edo sareetan ez erortzea zaritu zara oraintxe Irene, eta erreparatu badiozue oraintxe entzun berri dugun kantuak ere, zeren saio honetan ez dago kasualitatez sartua. Kantuak ere horrelaxe zioen, sarean sareturik. Hitz kuriosoa da, saretu. Edo beto esan da gauza kuriosoa gertatu da saretu hitzarekin. Bai, esan daiteke, ia edo ia gabe, kontraanimoa dala gaur egun saretu. Kontranimo. Bai, kontranimo edo autoantonimo ere esaten zaie. Bai, hori dira, elkarren kontrako xamarrak diren bi adiera, edo gehiago, normalean bi, dituzten hitzak.
Alegia, Groucho Marxen antzera orduan, ez? Hau da, nire adiera gustatzen ez pazaizue, badokat beste bat, kontrakoa. Bai. Nola bere buruarekin kontraesana duten hitzak edo esan dezagun. Orduan denok gara kontranimo xamarrak. Bai. Eta saretu ere alakoxea da. Egia. Eta Andoni Egainak horri buruz ere idatzi izan du berrian. Joan zen igandean, berri paper honek gehigarri komertzial bat bazekarren, 8 orrialdekoa. Izenburua honakoa zuen. Gipuzkoa saretuz etorkizunerantz. Pentsatzen jarri nintzen, zenbatek ulertu zuten saretu hori lehengo erara eta zenbatek oraingo modura. Saretu lehen, gurean esaterako, hortzia egiten baitzen. Laino itxi-itxiek ostartei lekua uztean. Edo saretu egiten zen, oiala edo artilea, praketakoa, jertxekoa, amantalekoa, erabiliaren erabiliz. Gipuzkoa saretu, lehen ere badago nahikoa saretua, pentsa zezakeen saretu lehengo erara ulertzen duenak. Alegia, elkarrengandik urrun gaudela. Ez dugula beharra adinako harremanik. Belaunaldi eta sektoreen arteko lotura ez dela behar bestekoa. Eten eta tarratada bat sortuko zaigula noiz nahi. Interesgarria, ez da? Bai, Egainari entzun diogun bezala garai batean bintzat saretu altzerdiak eta egiten ziren, ezta? Haiek saretzen ziren, oinez edo korrika ibiltzearen poderioz, gazta egin eta azkenerako euna higatu eta ariak elkarrengandik bereizi egiten ziren eta oialak sare itxura hartzen zuen. Bai, gaur egun berriz, saretzen garenean, Egainak izan duen bezala, ez gara bereizten, baizik elkartzen. Erakundeen arteko saretzea, hitz egiten da asko. Harremanak saretzeaz, gizartea saretzeaz. Bai, lengua dira fisikoagoa zan, eta dira berriago hau berriz, metaforikoa edo irudizkoa edo nola nahi ere abstraktuagoa. Podcastean beste inoiz ere aipatu izan dugu nahiko normala dela horrela hitzek horrela evoluzionatzea. Bai, aizu eta egongo da halako beste kontranimo edo autoantonimo gehiago, ez da? Bai, asko daude, baina beste bat esateagatik, samur hitza esate baterako. Ara? Bai, Euskaltzaindiaren hiztegian konsultatzen bali madezue, beida ze esaldi agertzen dan adibidetan, Oiu xamur bat egin zion aitak. Oiu xamur. Oiu xamur bat. Bai. Hori zer da? Jaso galtzerdi politoiek lurretik derrepente maitia hostia musuka jango zaitut eta bestela. Hori litzateke oiu xamur bat. Ez hau ere oximorona irituko zaie askori, baino xamurraz da bakarrik biguna goxoa edo kutxuna edo samur hitzak Euskal Herrian haserre esan nahi du. Ondo dago jakitea. Eta gauza bera gertatzen da, adibidez, lumatu aditzarekin ere, erreparatu badiozue, hegazti bati norbaitek lumak kentzea da lumatzea, baina baita hegazti bati txikitan, txitatan lumak ateratzea ere. Bai, eta gutxi asko, baina beste hainbeste gertatzen da huts hitzarekin, hutsa hitzarekin ere. Bai? Bai. Xabier Renteria ikerlariak aztertua du hitz horren semantika eta, adieren arteko zubi kognitiboak eta bi esaldi oso antzeko, baina oso ezberdin erabiliz demostratzen du hori gertatzen dela hitz horrekin. Irakurriko dizkizut, Maialen? Banan, eta zuk esan aia zein dan zure ustez. Beste hitz batzukin esaidazu, zesan nahi duen, bale? Alegia, egako berridazketen ariketan bezala.
Bai, bueno, Egarenak aspaldi egin zuen, baina bai, osea, bai, hori. Osea, zuk esan gauza bera, baina beste hitz batzuk. Bai, pixkate referentzia antigualekoa atera zait barkatu, baina ados, Bai. aurrera, presnago. Ba, lehen esaldia, Bihotz hori hutsa da. Alegia, bihotz horrek ez du ezer barruan. Vale, ederki. Vale. Oain bigarren esaldia, vale? Hori bihotz hutsa da. Alegia, pertsona hori onpuska da. Bai, Bai. konforme. Eta beste zanairik ez diozu aurkitzen? Zaizu besterik bururatzen? Hori bihotz hutsa da, Bai. esaldiari. Ez, orentxe ez. Hori bihotza baino ez da, alegia, bururik ez du. Bai, badago olakorik munduan, bai. Egia. Eta beste batzutan, bustidurak edo aldatzen dio adiera hitzari. Esate baterako, bat oso ezaguna esateagatik, gozo eta goxo beti ez dira gauza berbera, eta, bueno, badakizue, norbaiti zuhurra deitu edo xurra deitu, alde harra dago. Luma, ampulu, anu, mima, eskambulu, aztamu, klima, egitamu, globulu, muna. Baxuri, dirudi, datu, trapu, guri, laku, abstraktu, karatu, ludi, tratu, laku, talka egiten dute hauan, ideiek eta hotsek. Ideia bakoitzak dauka dagokion hotsa. Hots bakoitzak ordezkatzen du dagokion ideia. Amore, amore da. Gorroto da gorroto. Baina batzutan, badirudi askatzen hasten dirala elkarrengandik ideiak eta hotsak, eta orduan hitzak irteten dirala edozein jantziz. Arerio. Eta hitzek diote esan nahi ez dutena. Eta esaten dute ez diotena. Eta askatzen, urruntzen, bereizten elkarrengandik bake eta kate, ilotz eta bihotz, puztu eta ustu, bakar eta abar, nolatan errimatzen dute antonimoek. Datu, bizkar, seinu, tratu, azal, engaño, errampal, izar, olatu, atal, Esan eta esan ari gara, hitzek, ahozkoek, soinua dute, musika. Eta oantxe, Maialen Lujanbi hori entzun diogun, baino ederrago, esplikatzerik ez dago. Baina zenbaitetan badirudi hitz batzuek fonologikoki edo beren burua berresten dutela, soinuaz, beren adiera berresten dutela, eta hori oso agerikoa da esate baterako onomatopeietan. Bai. Eta beste zenbaitetan berriz, ematen du hitzek beren buruari kontra egiten diotela, edo beren burua mozorratzen dutela nolabait, eta Lujanbiok esan duen bezala, batzuetan hitzak edozein jantziz ateratzen dira. Bai, horrexegatik hitzen eta soinuen arteko harreman bitxi edo horrengatik itzultzaileei besteak beste, duda handi bat piztu zaie, batez ere literatura itzultzen dutenean. Alegia, nola itzuli? Hitzez hitz, ala, hotsez hots. Bueno, aldela hitzez hitz eta hotsez hots ere bai, ezta?
Bai. Alegia, bueno, ez hitz, baizik, eta esanaia eman da alik eta hurbilena, esanai aldetik, alik eta hurbilena, eta soinu aldetik ere, bai. Hotsarena bereziki importantea da, poesia itzuli behar danean, edo hitzen musika horrekin bereziki jolasten den testu bat, edo gero kantatzeko den kantu bat itzuli behar danean, ezta? Alakoetan noski neurria zorrotz errespetatu beharra dago, baina hori baino gehiago ere hartu behar izaten da kontuan, ez? Errima zein den, aliterazioak, soinuren bat errepiketzen den, edo ez? Bai, askotan gainera, kantu batzuek behintzat enfasi bereziak izaten dituzte parte jakin batzuetan, ez? Lerro bukaeran adibidez, edo errepika edo estribiloan, badakizue. Eta, esperimentu txiki bat egingo dugu, adibide bat jarriko dugu. Demagun euskarazko kantu bat duzula, Irene, eta eskatu dizutela gaztelaniaratzeko. Baina kantatzeko moduan gaztelaniaratzeko, bai? Eta demagun kantu horretan, halako batean, kantariak kantatzen duela. Gero, Vale. Gero, bai. Neurri aldetik, seguraski, elitzateke bat ere problemarik izango, después, itzultzeko, ezta? Ez, bizilaba. Bai, baina, esaten ari ginena, azentuaren aldetik, bukaeraren aldetik alegia, musikaren aldetik, bitxixamarra galdituko litzateke, ezta? Batez ere, jatorrizko kantua entzutera ohituta dagoenarentzat. Beraz, kasu honetan, aukera dagoen ez gero, gure ustez askoz ere logikoagoa litzateke luego erabiltzea. Luego, bueno, vale. Bai, luego. Bueno, bai, barka diezagutela eta Donostiak eta Donostiako Orfeoiak ere bai. Bai, tira, adibide txoro bat, besterik etzen. Adibide desafinatua. Bai, hori ere bai, inondik ere. Bai. Bueno, zorionez badira gu, baino desente belarri musikal hobea duten itzultzaileak. Bai, eta ez dugu gehiago kantatuko, zindegizugu. Horren erakusgarria ona dira, esate baterako, Xabier Paiak Bob Dylanen kantuei egindako itzulpenak. Entzun dezagun, orain, kantu horietako bat, oso ezaguna. Audience taldeak Bob Paiaren hitzekin osatutako diskotik. Tok zeruko atea jo, tok zeruko atea jo, tok zeruko atea jo, tok zeruko atea jo. Entzun duzue, errepikan, Paiak, erabaki zezakeen itzultzea adibidez, kas-kas, ez? Onomatopeia erabiliz, oso euskal onomatopeia. Eta, bai, neurri aldetik ez zegoen batere arazorik gainera, baina, jakina, tok-tok hobetsi zuen, jatorrizko nok-nok horretara gerturatzeko, ez da, eta bukaerako joz horrekin ere errimatzeko. Azken batean, o letrak, o soinuak, garrantzi handia du, errepikan ez ezik kantuaren errimetan eta ere, erreparatu baldin badiozue. Eta hortaz, oso erabaki ona izan zen, nire ustez behintzat, adiera aldetik leial bakarrik ez, zentzuz zentzu bakarrik ez, baizik eta hotsez hots ere itzuli izana. Bai, eta beste kontu bat ere aipatu nahi genuke. Neurri kontuak, aipatu ditugu lehenago, baina ikusi dezu ez, hemen ezin hobeto egokitzen da euskera, ingelesaren laburtasun ditxososko eta laburtasun famatu eta laudatu horretara. Bai. Naiz eta, beste saio batean, esan genuen bezala, euskerak oso fama txarra du alde horretatik. Ez omen du sintetikoki adierazteko balio, hitzak oso luzeak omen dira, aditz laguntzailea beti traban omen daude, itxusi geratzen omen dira. Bai, eder edo itxusi zebekik ikusi, esaten zigun guri anderein txikitan.
Bai, eta ni, batzutan esaten dut, badirudi euskaldun batzuei euskara ez zaiela askori gustatzen. Zeren gaztelaniaz edo frantsesez berdin egiten ez den guztia, itxusia iruditzen zaie, edo pedantea, edo luzea, eta horretan gure aditz gaixoak du famarik txarrena. Bai, gure gustu ez hain apalean, amets, herri eta ilargi hitzak bezain dotore gelditu daitezke. Adibidez, kantu batean, iez zaiozu. Sexia eta guzti galditzen da ez esan ez, edo zintuzkedan. Zintuzkedan. Bai, zintuzkedan. Bueno, uste dut badakidala nora goazen. Goazen ba. Lo zaudela imaginatzen dut ze animalia ginaken gu zu jango nindukezun edonik jango zintuzkedan zu noren arrapari noren zelatan gure eremu babestu honen mugatan edo isilean desagertzen doan espezie bereko bipiztia elkarri itzala janez, elkarri itzak janez, elkarrekin desagertuz isileraz. Ikusten ze ederki gelditzen den zintuzkedan. Bueno, Anariren kanta entzun da podcasta lehendik aditu duzuenek, igual ikaragarrizko sorpresa hartuko zenuten. Inondik ere, baina sorpresa hartu? Ala sorpresa jaso? Sorpresa hartu, ez da? Jaso perunenak arreia bai, baina sorpresa... Baina espezie inbadituen eta inbaditzaileen sintonia genuen hori Irene. Izan ere, gila. Bai. Eta ez aldaba, jaso, espezie inbaditzaile bihurtzen ari. Ez, bihurtuta dago aspaldi. Guztizki, osoki. Bai. Adibidez, alabesek porrota jaso du. Sekulako ezustea jaso du. Biktimak 3 bala jaso ditu. Jaso dugun erasoari erantzun behar diogu. Etxean apopilo jaso zuten. Ez dira ba, esaldi jasoak. Euskaraz behintzat martziano xamarrak. Izan ere, izan dugun bezala euskaraz ari garenean ere askotan edo, nahi baino gehiagotan, erdarak hartzen ditugu arau. Konturatu ere egin gabe, Juan Garziak dioen bezala. Hizkuntza bakoitza dela oso osorik, esapide berezi bat. Ze ondatera zaigun. Bueno, ze uste zenuten gaur ere ez genula aipatuko Garziaren esaldi hori? Bai, adibidez, euskara den esapide berezi horrek, nola baita esateko. Besteak beste, gaztelaniak baino asko zerrezago ametitzen ditu zenbait errepikapen. Bueno, ametitu bakarrik ez, batzutan eskatu egiten du errepikapena. Hori da, baina jarriko dugu adibideren bat, orain ere, seguraski horrela askoz ere errazago ulertuko data. Bai, esaterako, izen zerrenda bat dugunean, eta izen oiei kasu markaren bat jarri behartzaienean. Bueno, itxoin, barkatu, Ohartxoa, bada ezpada, entzuleen artean euskara irakaslea edo
hizkuntzalaria edo itzultzailea ez den norbait baldin badago. Ui, ez dut uste. Kasu markak, oain da didaktismoaren ordua, bale? Kasu markak dira, badezpada, lehen gehienok deklinabide marka esaten genion hori, alegia etxearen, etxearekin, ezta? Bai. Kasua adierazten duten atzizkitxo politoiek. Bai. Eta itxi parentesia, barkatu. Bai, hori da. Eman dezagun, esan bezala, kasu marka behar luketen, hitz arrunten zerrenda badugu, esaldi batean, eta eman dezagun kasu markak entzen diegula, ez? Adibidez, maite dut natura. Berdin egoten naiz gustora, itxaso, hondartza, basamortu, zein mendiari begira. Itxaso, hondartza. Hori da, batzuei oso astuna iruditzen zaie itxasoari, hondartzari esatea, marka errepikatu behar izatea, alegia. Erredundantzia. Ez baitira konturatzen, euskerak askoz gehiago onartzen ditula errepikapenak eta batzutan eskatu ere egiten ditula. Bai, izan ere, marka hori kenduta, gainera, ez dakizu gainera esaldia nora doan. Aldiz, kasu marka dagoekion tokian errepikatzen bali maezu, horrek arrastoa ematen dizu, hasieratik, lehengo esaldi bera, ezta? Maite dut natura, berdin egoten naiz gustora, itxasoari, hondartzari, basamortuari, zein mendiari begira. Horretarako baitaude, markak hain zuzen, arrastoak emateko, ezta? Informazio aurreatzeko, eta kasu honetan, hartzaileari iragartzen dio, zerrenda luze xamar horren bukaeran nori kasua hartzen duen zerbait datorrela. Bai, eta ez dezagun ahaztu gainera, Tere Maldonadoren hitzei jarraituz, arrastoak ematearen, alegia argi hitz egitearen funtsa, ez dela soilik, ezagin norberak esan nahi duena esatea eta kito, ez? Baizik eta komunikatzea bera, mintzaidearekin dugun konpromiso etiko eta politikoa betetzea. Ez dakipa, gaur egun asmatu beharko bagenu, kasi seguru nago, ez genukela esango aitaren, semearen eta Espiritu Santuaren esango genuke. Aita, seme eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jo, errepikapen horien barazu ez. Nik uste dut musika irudituko zitzaiela seguraski, ez? Lehengo euskaldun gehienegi edo, aitaren, semearen, ez? Errepikapenak eragotzi ez, lagundu egiten dio mantrari. Aitzaren, semiaren, Espiritu Santuaren, amaren, alabaren, izenean. Aurretik ere esana dugu podcast honetan, gure egoera petralaren ondorioz, euskaran berez desabantaila ez diren zenbait ezaugarri, desabantailatzat hartzen ditugula. Bai, eta abantailak izan daitezken ezaugarria berriz, ez ditugu ikusten, abantaila gisa. Beste atal batzuetan euskararen adibidez, elipsirako erraztasunaren inguruan aritu izan gara, gogoan izango duzu behar da, eta hitzera torpenaz ere bai, eta horrekin lotuta, sekulako abantaila da besteak beste, gaztelaniarekin eta konparatuta, euskarak hitz elkarketak osatzeko duen joera eta erraztasuna. Bai, askotan aipatzen den adibide bat jarriko dugu, baina gaztelaniazkoa esate baterako. Honelako pentsazazue, honelako esaldi edo sintagma ambiguo eta xelebreekin nola ibili behar izaten duten borroketan. Juguetes para niños de madera. Hots, Pinotxorentzako jostailuak. Bai, edo calcetines para niños de lana. Ume biguñosoentzako galtzardiak. Gudakigula, artilesko umerik ez dagoenez, claro, horregatik badakigu zer esan nahi duen, eta behar bezala ulertzen dugu, baina berez ambigua da, eta oso dotorea ez dirudi. Euskaraz berriz, hitz elkarketak salbatzen gaitu askotan horrelakoetatik. Bai, artilesko aurgaltzerdiak esan eta bakea. Eta hor argi eta garbi ikusten da, galtzerdiak direla artileskoak. Eskerrek. Eta behar bada edozein erregistrotan ez, baina erregistro jaso
eta orain bai jaso eta literarioxeago batzuetan, hitzak beste ordena batean jartzea ere zilegi eta baliagarri izaten da, halako ambiguotasunak saiesteko ez da. Horren adibide, esaterako Xabier Mendigurenen 16 ipuin amodiozko izenburua ez da. Bai, eta ene ama, amorezkoa, kupira biziz beterik. Amen. Eta gupida, guk izan beharko dugu behar bada gure ikusentzule gaixoekin. Isiltzeko garaia dugula esan nahi diazu sotilki. Sotilki eta suarki, bai. Baina oraindik gauza bat falta zaigu, Barkatu, baina falta zaigu bat. Zer falta zaigu, Saioaren izenburua. Ez dugu esplikatu zergatik izendatu dugun horrela garko saio hau. Galdetzen badidate, ez dakit. Ez dakizu? Alegia, galdetzen badidate, ez dakit horrela jarri diogula izenburua saioari. Oraingoan, San Agustini edo Agustin Hiponakoari lapurtu diogu. Zer zioen ba gure Austinek? Ez badidate galdetzen zer den denbora, badakit zer den. Galdetzen balima diate, ez dakit zer den. Ez badidate galdetzen zer den denbora, badakit zer den. Galdetzen badidate, ez dakit zer den. Izan ere, gure, hola xebiligea, honetaz eta hartaz, hitz eta pitz, ustez lotura handirik ez zuten gauzen gainean izketan. Baina bazegoen, ari bat, oso sakonean, baina bazegoen. Pentsa, hartu Agustin Hiponakoaren esaldi ospetsu hori eta kendu denbora hitza. Eta jarriaren ordez, txinparta linguistikoa, edo esan indarra, edo adierazkortasuna. Berriro berridazketen ariketa. Ea. Alegia, ez badidate galdetzen zer den txinparta linguistikoa, badakit zer den. Galditzen badidate, ez dakit zer den. Alegia, ez dala erreza, ez dala batere erreza esplikatzen, baina egon hortxe dagoela. Garko adibideen argitan ikusten den bezala. Eta bukatu ere, txinpartatxoren batekin bukatu beharko dugu ba. Ea ba, hasi maisu handien liburu eta poema hasiera ederrekin. Hasi gara. Buka dezagun, zergatik ez, herri xehearen ipuinen bukaera politekin. Ala bazan edo ez bazan, zar dadilak ala bazan, eta irten dadila Zarauzko plazan. Haiek hobeto bizi baziren, gu hobeto bizi gaitezen. Haiek ongi bizi, gu hobeki. Geroztikako berririk ez dut nikukan. Egia bada, sakelan zar, eta gezurra bada, kontuan esar. Egia bada, sinetx, eta gezurra bada, ez sinetx. Ongi bizi baziren, arabera hartara, hiltziren. Eta hil, benetan, asperrak jota hilko ditugu denak oraintxe bertan bukatzen ez badugu. Sekula hasten etzen hasiera batekin hasi gara, eta sekula bukatzen ezten bukaera batekin bukatuko dugu. Bagoaz halako batean, eta, elkartuko gara, lagunok beste antzoki, guateke edo erromeriaren batean, mila beti dantzan, hitzaz, hitzez, aritzeko prest. Ordura bitartean badakizue, ondo bizi guztiak eta guztiok. Eta minik hartzeko modurik ez egin. Galdetzen badidate, ez dakit. Edukia eta gidoia,
Irene Arrarats Lizeaga eta Maialen Berasategi Katalan. Irakurketak: Arantxa Artola Aldanondo, Leire Errandonea Garzia Larratxe, Mirentxu Larrañaga Zueskun eta Nerea Urriza López. Muntatzea: Lara Madinabeitia Nanklares. Musikaren hautaketa: Arantxa Artola Aldanondo eta Maialen Berasategi Katalan. Musika: Euskatalitesen Iparragirre Abila dela. Pornox taldearen Az dadila festa. Tapiaren Biba Berango. Imanolen Ilea Datx. Tuz taldearen Mamuak. Orniturrinkus taldearen Erritma. Audienz taldearen Zeruko atea joz. Anariren Otzanak. Elizabeltz taldearen Mantra berri. Michel Duko eta Zaldi Boboren Aio. Aipuetako musika: Bufalo taldearen Cactus Men. Alboka taldearen Lau Mazurka. Alos Quartet taldearen Pool. Audienz taldearen Jai Alai Blues.